Zaitu iritzen aukera ona hartu duenik. Berak baloia lapurtu du, berak jokaldia egin du, baina ja hori dena eginda gero, bazeukan atea horrean uste Diego Torres dela bakarri zetorren jokalari bat, asko zetekin gehiago baterako zion pase bati, ez? Hor ikusiko dugu. Gorputza ondo sartu du, ez dirudi falta dagoenik, hor ez du begiratu, ez du altxatu, Horrek tirua lurrean balima da bilatuko du. Eta Zubilagarekin jarraituaz, esan dezagun Peñasport taldeko Gipuzkoar bakarra bera dela. Izan ere, amatrienen mutilak, bi izan ezik denak nafarrak dira. Bata Jon Zubillaga Gipuzkoarra eta bestea Fran Sota, Aldela Nueva de Ebrokoa. Beste guztiak nafarrak. Hortxe datua, beraz. Nafarrak, Joseba Orkiola bera gure lankidea bezala, Joseba? Alaxe da bai. Barakaldo baloiarekin, bai? Ez, eta aipatu du Juananek Jon Zubillaga esperientziaz jantzitako gaztea izan arren esperientziaz jantzia dagoela kurrikulum oparoarekin, eta esan dezagun Peñasport taldeko jokalari asko direla esperientziaz jantzita, eta hasieran aipatu dugun Gorka de Carlos bera izan ditake adibide. Bere kurrikulumean begiratzen hasi, eta Burgos Osasuna, Reus, Real Unión, Lorca, Gimnastik eta San Andreu azaltzen zaizkigu talde bezala. Hau ere gaztea izanagatik, makina bat kilometro eta makina bat bidai egindako jokalaria Iruin semea. Gorka de Carlos, base da. Eta kornerra Barakaldok ezkerraldetik aterako du. Baloia gora, buruka da eta gola. Lehenengo gola sartu du Agirre Gomez Kortaren taldeak berdinketaren Juanan esan duzu, korner horietan ikusten zela, talde indartsua zela Barakaldo, eta uste dut erremate egiterakoan Barakaldoko bi jokalari ikusi ditut atzelaririk gabe. Oztopo gutxi, errematera egiterakoan. Oso oztopo gutxi. Erdirak eta ona da, biguña, baina gero hor iruditzen zait Franan ondo sartu dela, eta hemen betikoa da, ez? Zonako markaketa hauek benetan espalin badira, benetan egiten, konzentrazio handiarekin, ez da gabe asko etortzen da, ez? Hor ikusten da atzetik nola etortzen diren bi jokalari. Bi zentralak, Metola eta Fran azkenean Kantabriarrak, Franek sartu du burua, eta berdinketa lortu du Barakaldorentzat, Bana. Eta berdinketarekin batera aldaketa egin du, Sergio Amatrienek azkenean Carlos Garde aulkira eta Aintzua zelairatu da bere ordez. Zertarako jardunez, mina nabaritzu bali mazuen. Bai. Sasoiko zegoela ba emate zuen, Bai. Txitxoren jaurtiketa. Ito gabe, Bai. Eta kontraso orain Barakaldo Jokoz kanpo. Ez dio hemen gure inguruan dagoen jendeak etzegoela, Marrazaina banderatxo altxatu du. Bana, utxe eta bat, 29. minutuan aurreratu dira naparrak. Eta berdinketa lortu du Fran, atzelariak buruz. Erasoan, Peñasport ederrak baloiatzen utzi du, eta penaltia dirazi du Pablo Fernandezek, hortxe. Roseak egindakoa. Jokaldi ona egin duten Naparrek, bat bikoa egin nahian, lurrera joan da azkenean Naparra, eta penaltia dirazi du Asturiarrak, gainera txartel horia ikusiko du Larruzeak, hortxe. Ez da giro, kolorez jositako armai hauetan. Hor jokaldia ondo hasi da, nik uste Jon Zubillaga baloion bat atera du galean, ondo jokatu zatzeamen ikusiko dugu, nola ateratzen duen baloia, hor errestasun gehiekin boadez da, ikus zer da nau, eta gero amendikan nik uste dut baloion bat ateratzen dela, atzera jokatzen du, hor Txitxok barruan, badikoa egiten du, eta hor... Ederra lurrera. Bai. Eta penaltia. Arizkuren jaurtitzeko prest, atepean Jonander. Lehenzatiko 40. minutua, jaurtiketa eta hankarekin atera du Barakaldoko atezainak, bitxia izan da ezkerranka antxe utzita. Atezaina protagonista penaltia geratu. Bai.
Ideia hona zen erditi botatzea. Ez, horre atezainak ondo. Ikusi du baloia ez datorrela, baina oina ondo. Oina ez da bakarrikan. Ez da jun baloia jo egin du bera, ez. Oina atera egin du. Intentzioarekin. Bai, intentzioarekin baloia urruntzeko intentzioarekin. Aukera ona galdu dute Peñasporreko. Bueno, zenba gauza ari diren gertatzen azken minutuetan. Peñasporrek gola sartu duenetik. Barakaldok beste bat, penaltia hutsegin orain Naparrek. Erasoan oraindik Amatreginain taldea, baloia bigarren zutoinera. Antxe erasoan jarraituko du. Eta azkenean irtetzen utzi Jonanderrek berarentzat dira txaloak. Ateko sake aterako du Barakaldok. Eta Jonanderra aipatuta, nabarmendu dezagun, orain 15 egun hemen Sporting B taldea egontzela eta entrenatzaileak, Sporting B taldeko entrenatzaileak nabarmendu zuela Barakaldoko atezain honen lana, eta esan dezagun iturri batek adierazi digunaren arabera Jose Mourinho eta konpainia bera jarraitzen ari direla. Ez dakigu Kastillarako edo, baina Real Madriden interesa Jonanderrekin azaldu omen da. Eta txarra ba. Beretzat batez ere. Bai. Falta orain, banderatxo altxatu du falta diraziz Marrazaina, eta kasu egin dio epaiak. Egiten, epaiarekin. Abel Buadesek aterako du falta, baloia areatik oso gertu kokatu du. Eta falta arriskutsua zain daiteke. Aurrekoan kornerrean gola lortu du Barakaldok, Abel Buades ateratzeko prest Bizonesian. Peñasporrek jokalari asko area barruan, hortxe jaurtik eta zuzenean atezainaren eskuetara. Ez dakit, baina keinu egiten duenean Abel Buades olakoetan ia gogorik gabe ikusten ari naiz faltak ateratzerakoa. Baina berea, hori beti izan du berea, ez? Falta ederrak bota eta golak sartzen ere ikusi izan dugu, Bai, baina pixka bat denen gainetik ongo alit bezala, ez? Bere ritmoa, oinez jokatu, eta, bueno, gero eskerrona ikusi du. Kornerran berak ipinitako baloi bat izan da, iruditzen zait, alde horretatik taldeari ematen diola, ez tekniko jokalari hon bada. Esperientzia askoko jokalaria da. Badaki nun egon behar duen momentu guztietan, eta zer egin behar duen. Entzatzen dena oinez, jogatzen duela. Bai, eta penaltiko jokaldian ere ikusi dugu, Jon Zubillagak zein errez utzi duen atzean, marraren ondoan. 2 minutu lehen zatia bukatzeko. Berdinduta momentuz Barakaldo eta Peñaspor. Laugarren jardunaldia da bigarren B mailan. 15. postuan da sailkapenean momentuz talde bizkaitarra 3 punturekin azkena. Sailkapeneko zuloan punturik gabe momentuz jokatutako partida guztiak galdu egin dituelako Amatrigainen Peñaspor. Gauza bat argi dauka Peñaspor, gora iristen danean, baloia daukanean gora askar iriste hori, ez? Denbora gutxi pasa zelai erdian, oain ere baloia askarra eskatzen zuen falta pitatu momentutik baloia prestatuta zegoela jendeak korrika gora, eta horrek esan nahi du beraien arazorik handiena beste talde atzean ondo kokatzen danean hor aukera sortzea dela. Erdirak eta Kalboren eskuetara, azkar atera du atezainak, Kalbok, galani emanez. Zelai erdian, Txitxo, eskubira eraman du baloia. Luze jokatuz, ez da iritsiko ederra, Zubillaga, baloia kontrolatu, zapaldu, atzera, galdu egin duten Aparrek, Barakaldok berreskuratu, Abel Buades, baloia erdira, baina zuzenean Peñasporreko jokalariak txarto du. Eta askotan, bigarren txartela partidako bigarrena, Abel Buadesek ikusi du lehenengoa Larruzeak, eta orain Abel Buadesek berehala joan da barkamena eskatzera, beste jokalariari eskatu dio. Eta oraintxe bertan beteko da 45. minutua.
Beste minututxo bat izango dugu lehen zati honetan beraz. Baina Esporrek atera du falta, Edarrak ikutu du baloia, galdu egin duten Aparrek. Urko Arroyo, azken minutu hauetan, ez dira inbeste azaldu Nacho eta Urko Arroyo. Pixkat orekatu egin du Peña Esporrek, Bai, iruditzen zait gola egin du bai, gero jokaldia penaltiko ere ukidu, eta gero minutuak aurre joazten bezala pixka bat. Eta Arizkuren berriro bakarrik geratuko da, ez, Fran? Jokoz kanpo ez dakini ba, Marrazainak banderatxo altxatu du, ea jokaldia ikusteko aukera dugun, ez zaitiru ditu. Jokoz kanpoko posiziorik zegoenik. Ez dago Jokoz kanpo, argi eta garbi. Oso ondo sartu da, berriro, lerro hori puskatzen jakin du Peña Esporrek, Piskat hori da, ez, beraiek hor dute, hori izaten ani joan ez gol bat egin dute, penalti bat izan dute, eta hor barruti jokatzen dutenean, da batez ere, Barakaldok nola atzelariek eta dana pixka gora egiten duten baloia bestaldean dagoenean, lapurtzen denean benetan arazoa dituzte, ez, Barakaldokoek, eta hori ondo irakurtzen ari dira, alde hortatik nik uste dut gauzak ondo egiten dira Peña Esporren arazoa, gero atzeago dagoela, ez, horre atzekaldean arazo handia pasatzen ari dira. Galan, baloiarekin. Gaizki pasean, Boadesek urrundu du, Negredo kontrolatu. Berriz ere Negredo baloiarekin. Pasea, ez dago Jokoz kanpo Diego Torres, ala ere ez da iritsiko. Iritsi alda, bai, iritsi da, baloia atzean utzi du, berriro Diego Torres. Eta ondo bota dute kanporan Aparrek, 13 segundu lehen zatia bukatzeko, azken erasoa izan daiteke. Alboko sake aterako du Barakaldok eta lehen zatia bukatuko da. Berriz ere kanpora, berriro alboko sakea pasadira, 2 minutuak. Beste aukera bat emango dio epaileak Barakaldori. Baloia gora, Txitxok ikutu du buruz. Azkenean... Ez da giztergatik ez da bukatzen. Bukatu da. Bai, baina lehenago, denbora pasata bera bazekin gainera eta urruntzean bukatu egiten du. Bai, baloiarea barruat dagoen bitartean ez, eta gero bai. Ez dakit, ez dakit. Bukatu da lehen zatia momentuz berdinketa markaga jutxe eta Naparrak aurreratu dira, gero Barakaldok sartu du 37. minutuan berdinketaren gola, guk ere atxeden aldi hartuko dugu, eta hemen izango gara berehala bigarren zatiarekin. Gero arte.